Bueno, hementxerak hau gehuaz, Andoni Duarte, aurrerako bigarren entrenadori, gaur ez dugu ekiko bitxorlekun berri nadirazpeniz, por una causa ajena junen biri izan da, gaur nakizionez aurrerak Real Unión ben kontra utz eta bat galdurau, atzarengo partidun, ongo zerteku saldupen, eta bueno, izan da partidu bat, que no ez da lujo askoku izan, da, bueno, mentxerakau biharren entrenadori badrespen batzuk etxeko. Bueno, Andoni, garku izan da, despedida agridulte, salupeko publikotik, da, bueno, eukizu rival gogor baten kontra, filar oso forte bat, da, bueno, nahitxe zeuek, amorte jun eurek pinitzu ez traba guztik. Bai, eurak ondo irakorri da partidu. Eurak kamufola bizkat txarto bame bai, eurak lehenko aukera dena sartu nire, eta gero apenas. Ez da aukera handirik eduki, kontra aukera biharren zatizin, baina bai, agredi dulce, porque atzaneko partidu zen, eta, hombre, jenti engantzateko eta irazi behar duen, gaur importante zari, nazti, baina, bueno. Bueno, así... partido hasi zase, ja, margarren minuture ja aukizue lehenengo korrebeza, da horretxe markaro partidu guzti, Aritz Landarri barren gola beran porte izan, da bero, jugaba bat eta ero, inberak intentara horretxasati, baina sortxarra okirau eta balori kanpo junde, gero intentazue, aurra juti, intentazue aurra juti, Real Unión arpeixe plantatea, ez duzu euki suerteko nena, baina gero txipe alatu zue atzanengo 10 minututan, da deskantzo baino horina, eta eukizue bi okazinu, baina la diosa fortuna ez duzu akompaina. Ez, suertek ez dakau, kara gol ez dakau suertek, eta, bueno, eurak hasi ondo pinitxe, bakixen zetatu zen, euran partidu etxaturriri, bizkatatzen sartuzku, ez gendu erresultaten aurrerutz, eta, baina, bueno, eurak gola sartura eta eukira beste 10-15 minutu onak, baina gero ja zigaia bizkatartzen kaidak, ekipu bizkate lusatzen aurrerutz, gero aukera eukirau, biharren zatizine aukerak argi ze eukirau, ez da sartu, baina ez egin berdau, porque hau luzire eta, ja. Eza da zumorun, zeuek eukizu ez iniziatibi biharren partin. Biharren partin Real Unión junde, resultado defendiutea, kontinu kitxe, zeuek ekipo rokoso baten familia kasuela, oso aukera garbitxak eukizu ez, gero badiola eta arreitu sartu izenin, txizpi gesa atentzan je, da okizu ez, bai okazio batzuk eta asko okizu ez, da, bueno, sin la fortuna eza, baina kontinu okibirde, joko sobronku ion dala, da, bueno, atzanengo ongo sorteko atzanengo partidu, zapore gazigo zuaz, despedidi. Bai, partido bronko izan da. Kanpofola zegoan ondo. Bueno, eurak jente gorra euken kamordizan, atzen bai, atzen ezin komplikaten asko. Ez tozkula rimu sartzen partiduai, kontinuade bat eukitzen ez du, euki kontinuadik partidun. Bueno, eurak partidun jabe eta ondo hortetzen eta guke segin, no horrea. Horrengo partidu daukizionez, ja izangora, ja atzanengo partidu 2008-kon daukizionez, Ondarribin kontra, bertan ondartzan, da, bueno, oso ondo da bien rival bat da, kontinukitxe beti izan dela, ibilirana en red zona media-baja, da, bueno, ongo surtin está dejando sorprendidos a propios extraños, da, horra jumigaz, urte, birdan morun despeditea, da, amengo espini, atatea. Bai, partido gatxe izan, baina guri alako partidu gustatzen, asko kamofolo nangora, eurak ekipo bat izan aurreruz joatuko da dela, Zeleke atzen espazio latit, guk aprobetxan berda hori, kamufola honara, eurak ondora biz, baina gu komplikau guri irazte komplikau eta
guke gorren gotzau. Bueno, Andoni Duarte, eskerrik asko, sorte hon, zoixonak eta urte berri hon. Bai, bardin de ondo pasa.